Goizean hasi den bilerak arratsaldeko 4:30 izan du segida. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak ordu asko eman dituzte Arabako korapiloa askatu nahian. Alderdi Popularreko Antonio Basagoitik adierazi duenez, baikorrago daude jeltzaleek jarrera aldatu dutelako. Algo mejor, una disposición algo mejor de los responsables del PNV en Álava y Vitoria. Gauzak horrela, akordioa hurbilago legoke Gasteizko udalean, baina oraindik ba omen da zer zehaztua. Araban dago gakoa, Alderdi Popularrak hemen gertatzen denak Bizkaiko aurrekontuekin lotzen du. No es condición sine qua non, pero es muy importante. Arabako Foru Aldundirako negoziazioa mantsoago doa. Popularrek jeltzaleen aldetik jarrera hobea ikusten badute ere, akordioaz hitz egiteko oso goiz dela diote. Araban akordio lortzekotan osteguna baino lehen beharko luke. Izan ere, Bizkaiko batzar nagusiek Bizkaiaren kontuak eztabaidatzeko eta onartzeko bilkura ostegunean egitea erabaki dute.